IEP-kasleo goratu dibatzi bigarren mailan gaudela bigarren unitatean. Kasu honetan, bigarren osagaian. Bide honen helburua, zentralizazio parametroak ulertzea izango da. Batez bestekoa, moda eta mediana. Helburua, lehenengo eta bigarren adierazle betetzea, da ulertzea zentralizazio parametro bat zer dan, egokitasuna eta mugak, eta gero ja kalkulu gutza. Ulertzea, zelan kalkulatzen dan, datu zerrenda batetik abiatuta, batez bestekoa, moda eta mediana. Guazen. Zer da zentralizazio parametro bat? Bueno, ikerketa estatistiko batean, datu asko edukiko ditugu, eta datu horiek laburtu behar dire modu esanguratsu batean. Horretarako erabiltzen dire parametro estatistikoak. Kasu honetan, zentralizazio parametron baitan, ikasi ditugu batez bestekoa, mediana eta moda. Eta hirurek adieraziko dute banaketa horren erdia. Modu desberdin batean, gero azalduko dugu bakoitzaren esanahia, baina azkenean guztiak adierazten dabena izango da banaketa horren erdia izango den ordezkaria. Goazen batez besteko ulertzen. Batez besteko izango da beti datu multzo horren zentroa. Egia da, muturreko datuak eragin oso handia daukatela batez bestekoaren gainean, baina adieraziko duten izango da zentroa. Eta ezagunen izaten da, oso erabilgarria da. Adibide bat jarriko du. Zerrenda batean, mediku batek, Urizarko osasunetzeko sendagile batek, 2011an, zenbat gaixo hartatu zituen egunean adierazten du. 15 gaixo, behin, 16 gaixo birritan, 17 gaixo 3 egunetan, eta bar. Hau kalkulatzeko, batez besteko kalkulatzeko, kalkulatu beharko nuke, 15 hauek, behin gertatu dinez, bider bat 16 hauek, birritan bider 2, 17 bider 3, eta horrela. Eta gero guztiak gehitu. Eta gero basatitu egun kopuru egingatik. Eta horrela lortuko genduke batez bestekoa. Hau, modu errazago batean egiteko, erabiltzen dena da maiztasun tabla. Eta maiztasun tabla horretan, hemen jarriko da xi, gure ezaguna, zer ari garen aztertzen, kasu honetan, gaixo kopurua. Eta ni honetan, maiztasun absoluto jarriko du. Hau da, zenbat aldiz errepikatu dan x i hau. 15. 15 zenbat aldiz gertatu da, zenbat egunetan gertatu da, behin. 18 zenbat egunetan gertatu da, kasu honetan 5 egunetan gertatu da. Eta gero, lehen hemen egiten genuen biderkaketa egingo dugu hirugarren zutabe batean. X i bider ni horretan. Eta x i bider ni horretan egingo duguna da, honek biak biderkatu. Helburua izango da, gero guztien keketa egitea, batura egitea, eta gero zatiketa simple batean bitartez, batez besteko kolatzen dugu. Hemen egin dugun bardina, baina kasu honetan modu ordenatu batean. Hartzen dugu gure ezaguna, kasu honetan gaixo kopurua, aztertzen ari garena, zenbat aldiz errepikatzen dan, eta gero biak biderkatu. Eta gero honen batura eta honen batura egingo dugu, eta hau, zati hau. Modaren kasuan, kalkulatuko duguna izango da, datu banaketan egon da maiztasun handiena. Eta izan daiteke bat baino gehiago izatea. Adibidean oso erraz ulertuko du. Eta batkideko talde batean, aztertzen ari direna izango da, zenbat liburu irakurri zenituen pasan urtean. Eta ikasle bakoitzak erantzun batzuk eman ditu. Kasu honetan, banaketa egitean, hau da, maiztasun taula egitean, lortuko dugunean izango da, 0 liburu kopuru 2 pertsonak aukeratu dutela, liburu kopuru bat 4 pertsonak, 2 liburu 3 pertsonak, 3 liburu 7, eta horrela. Moda izango da, maiztasunik handiena. Orduan begiratu behar duguna da maiztasun absolutua. Zein da maiztasun absolutu handiena? Hau. Eta zein da okio 7 hau. 3 liburu kopuruari. Hortaz, modan dagoen balioa 3 izango da. 3 liburu. Eta ideaziko duena izango da, 3 liburu izango dela gehien aukeratu dana.
Eta mediana apurtzu bat komplikatuagoa da, nahi, izan ere, normalean mediana izango da, eskumatik eta eskerretik dagoan erdiko balioa. Hau da, banaketa baten datu guztiak txikinetik handiena ordenatzen badugu, erdian dagoen balioa izango da mediana. Kasu honetan, mediana hau kalkulatzeko, maiztasun taula batean, hirugarren zutabe bat kalkulatu behar izango du. Maiztasun metatua ditzen da. Hau oso erraz kalkulatzen da. Maiztasun absolutuan akumulatzen direnak jartzen ditugu, eta listo. Eta maiztasun metatu honetan, lortzen dugun bukaerakoa izango da, maiztasun absolutu guztien baturaren berdina. Hemen, bi, zenbat akumulatu ditugu? Bi. Beste bat gehiago. Hemen, zenbat akumulatu ditugu? Lau gehi bi, 6. Zenbat akumulatu ditugu hirugarren errenkadan? 3 gehi lau, gehi bi, 9. Zenbat akumulatu ditugu honetan? Aurrekoa, 9, gehi 7, 6. 8, 21. Guztira, maiztasun absolutuaren batura zenbata? 2 gehi lau, 6 gehi 9, 16, 18 eta 21. Honen berdina. Eta oso simple. Maiztasun metatuaren zutabea lortuta, egingo duguna izango da bukaerakoa zati bi. Eta beti egiten da zati bi. Izan ere, gogoratu. Mediana dela, erdiko datu. Horretik zati bi egiten da. Eta bat zati bi, izango da, 10,5. Non dago 10,5 maiztasun metatuaren zutabea? 9 eta 16 artean, ezta? Hortaz, hartuko da beti urrengoa. 16. Eta zein da 16aren x hori? 3. Hortaz, zein da mediana? 3 liburu. Hori da hemen kalkulatzen duguna.